Grabatzen ari garen unean goizeko ordu bata den honetan, Altunak eta Martijak Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatu duten binakako San Fermin torneoko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Altuna eta Martija ziren favorito eta finalerako txartela eurek eskuratu dute 22 eta 18 irabazi ostean. Gogoratuko dugu batetik Altunak eta Martijak gehienez bi tanturen aldearekin irabazi behar zutela, Peio Etxeberriak eta Zabaletak berriz emeretzi, hogei tanto, markatu egin behar zituzten, eta ez dituzte egin, eta horren ondorioz, Jokin Altunak nik, eta Julen Martijak jokatuko dute San Ferminetako binakako finala, eta urkariak bihar, Laso eta Imaz eta Peña Mari Ezkurrena norgehiagoka horretatik aterako zaizkie. Gogoratuko dugu, batetik Altunak eta Martijak galdu egin zutela Jaka eta Albisuren aurka lehengoan 22 eta 18ko emaitzarekin, partida gogorra izan zen, estua, eta aldiz, Peio Etxeberriak eta Zabaletak irabazi egin zieten Jaka eta Albisuri, 22 eta 20ko emaitzarekin, eta horren ondorioz, gaurkoan, bibikoteak nor baino nor gehiago izan dira, eta, gauza asko daude iruzkintzeko norgehiagoka honen inguruan batetik, haze partida jokatu duten lau pilotariek. Binakako txapelketa nagusiko finala ere hause izan zen, Altunak eta Martijak Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatu zutena, orduan Peio eta Zabaletari egokitu zitzaien irabaztea, gaurkoan berriz Altuna eta Martijari, baina ze partida jokatu duten hasieratik erritmo oso bizian, Jose Javier Zabaleta dominatzen, Julen Martija atzetik ala ere ikeragarri eusten, eta aurrelariak behar bada ez tantoak amaitzen hainbesterainoko inspirazioarekin, baina bai oso zur eta bizi jokatzen, hau da, ematen zuten pilotaka da bakoitza zentzu batekin ematen zuten, alik eta min gehien egiten saiatzen ziren aurkariari, eta horrek noski abaguneak eta zuloak irekitzen zizkien gero atzelariei dominatzera pasa izateko. Lehen erdia oso oso estua izan da, 12 eta 11 iritsi dira aurretik Peio Etxeberria eta Zabaleta, atzean behar bada Zabaletan nagusiseago, baina Martijak oso ongi eutsi dio eta tarteka gainera dominatzera pasatzeko beta ere eduki du Etxeberriko atzelariak, eta aurrean ere indarrak oso berdinduta esan dugu, tanto asko ez dituztela amaitu, baina elkarri hozka egiten saiatu dira eta ininkeragarri batean lortu dute. Gerora, bigarren zatian gauzak ez dira batere ongi hasi Altuna eta Martijarentzat, izan ere, Zabaletak bere nagusitasuna igo egin du, Peio ere pixkanaka tantoak amaitzen hasi da, Altuna iaia ezin zuen jokoan sartu, eta Martija asko sufritzen ari zen, eta 15 eta 11 ipini dira aurretik, baina Altuna eta Martijak ezaugarri bat balin badaukate lehiakorrak dira. Hau da, fase horretan esan dugu Zabaleta nagusi, Peio aurrean ere ongi, baina gero sake hartu dutenean, Martijak zuzen jokatzen jarraitu du, eta Jokinek bere maisu sen hori atera du, bere izar sen hori atera du, eta partida 15 berdintzea lortu dute. Ordurako kolore guztietako tantoak egin ditu Jokinek, ezkerra irez, txokoan, dejadaz, pilotakadak, atzean, aurrean, baina horrez gain zentzu batekin oso ongi mugitu du pilota fase horretan, eta pixkanaka Peio eta Zabaletari ere normala den bezala noski zalantzak sartu zaizkie hor, eta hori bikain baliatu dute Altunak eta Martijak, 18 eta 16 uste dut ere aurretik joan direla, gerora baina berriz ere Peio Etxeberriak eta Zabaletak partida berdintzea lortu dute, Peioren pare bat tanto ederren ostean, eta azken fasean, Jokinek bigarren zatiaren hasieran atera duen izar sen hori mantendu du,
eta kolore guztietako tantoak egin ostean beste behin ere, beste garaipen bat eskuratu du amezketako aztiak, Julen Martija, esan dugun bezala, bikain batekin atzean nola eutsi dion Zabaletari eutsi behartzionean, dominatzera pasa zitekeenean ere pasada, ongi pasa gainera, eta benetan partida biribila egin dute bai Altunak eta bai Martijak, testu inguru ikeragarri zail batean, baina azkenerako 22 eta 18 amaitu da, eta Jokin Altunak 3. finala jokatuko du segidan Sanferminetan, Binakako Sanfermin torneoan, Julen Martijak berriz lehen da biziko aldiz, aipatu du, EITB-en egin dioten elkarrizketa horretan, gogo handiak zituela uztailaren 14 horretan jokatu ahal izateko, bada aurten aukera edukiko du. Eta partidaren analisiarekin amaituta, azken egun hauetan zeresan handia ematen ari den kontu bat, Altunari egiten dizkioten txistuen inguruan ere aipamen bat egin nahi nuke. Iruditzen zait hau enpresek gelditu behar dutela, norgehiagokan zehar megafoniak eta badaude, eta hortik abisuren bat eman beharra daukate, hau ez baita jasangarria, lehenik eta behin noski Jokin Altunarentzat, bera baita zuzenean erasaten dion pertsona, lehengoan jada aipatu zuen amezketarrak nazka ere ematen ziola labritera irteteak, eta pilotari batek hori esateko egoerak larria izan behar du. Gaurkoan ere txistuak entzun dira, eta partidan zehar ere ez dira jaitsi, eta pilotari bat gehiago edo gutxiago gustatu altzaizu, baina txistu horrela egitea ez da inoiz pilotaren esentziaren barruan sartu, gainera pilotak beti ezaugarri bat eduki badu hori errespetua izan da, eta pilotari bat itxistu egitea benetan partidan zehar itxusia da, ikusiko du nola konpontzen den hau, baina egoera kezkagarria iruditzen zait eta konpondu beharreko. Hauxe beraz esan behar genuena, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.